Eindhoveneko Holandako ikastetxe batekin egiten dugu, ja 5. urtea da egiten dugu elkartrukak eta gure zikloekin, goi mailako zikloekin, eta aurten jasotu ditugu 16 ikasle, hangok, ja gu ekainen egon ginen, han proiektu ezberdin batzuk garatzen, bai elektrizitate arloan, mekanika arloan eta eraikuntza metaliko arloan, eta guain hemen jaso ditugu, eta egia proiektutxo bat danen artean garatzen. Eta ikasle truke programa honen helburua zein da? Helburua hasiera baten zan beste ikastetxek ezagutzea, bere ikaste ekintzak nolako ziren ezagutzea, eta pixkanaka nahi deguna danak, bai gu, bai holandesak, eta beste ikastetxe batzuk baita Finlandian eta Alemanin dauzkegu, nahi deguna da sortu danen kurrikulum barne, unidade didaktiko bat danentzako berdina izango dana. Nun gure ikaslek, bai hemen, bai Holandan, bai Alemanin edo bai Finlandin, egin dezakete unidade didaktiko hori beren ikasketa urten zehar, ez? Orduan bai gure ikasle egin dezakete kanpon eta hango ikaslek hemen egingo zuten unidade didaktiko hori. Hori da helburua, orduan pixkanaka horta gerturatzen ari gara. Pentsatzen dut ikasleentzat esperientzia hau gerora ere positiboa dela, ez? Bai, oso positiboa, behiek oso pozik bukatzen dute, eta gainera ikusten dugu ez, nola ikaslek behin astebeteko programa honetan sartzen dienen, ja animatzen die gero, adibidez, lan praktika atzerrin egiteko, edo ikasketa bukatze dutenen ez, baita atzerria juteko, lan mundua ez ezagutzeko. Hasteko die 3 espezialitateko ikaslek, mekanika, elektrikok eta kaldererok. Eta hasiera baten pentsatu zen bakoitzak arlo baten lan ezberdin bat itea. Baina iruditzen zaigun harremanetan da nola horta datozen pixkat lan konjunto bat itea. Dezioen igogailu baten. Igogailu bea kaja bat izango zena mekanizatu itxekoa, programa baten bitartez. Gero beste alderdi batetik kaldererok estruktura diseinatu eta itxekoa. Eta gero igogailua bai gora eta bai bera ibiltzekoa elektrikok itxekoa. Eta lio pixat egon da diseinu alden, bakoitzak berea nahi zola eta hori, eta lagundu intzaile pixat behaiek berdin egin dezaten bozeto bat eman zaie eta horrekiko aldaketa atin dituzte, baina zeo zer lortu dut eta gaurko jarriz, bakoitzak bere igogailue lortuko do, eta hurrengo astelehen elkartuko gea, bakoitzak bere lana presentabal izateko. Pixan larri da bitza, baina azkenen gure laguntzakin ikasle asko die eta bai, emateo. Eta teknikaldetik, elkartruke hau zemuzkoa da? Azkenen konozimentuk aurreko urtetik hartutako die, ja behiek ikasita ere, hemen, arlo hauetan. Eta proba jartzea, jundan urten ikasitako guztie, pare bat egunetan, bitxu era, hola esatea tio. Baina leku desberdinetan ikasitakoak dira, hori antzematen da? Bai, oso ezberdina da. Gure situazioa eta bai Eindhoveneko eskolatik datoztenen ikasleen han beste era batea lan egiten da, ez daukie batxiergoik, leheno hasten die tailerretan sartzen, ez daukie horren besteko orduk tailerretan, baina arlo gehiago ikutzen dute kanpotik datoztenak. Hemen gehiago espezializatu gehiago hemengo izaten die, arlo bakoitzetan espezializatzen dienak, baina kanpokok pixkat, danetio pixkat ikutzen dute.